Primeran fe bat. 129 Coco Chanel. Berak esana da, moda pasa egiten da, baina estiloa ez. Estiloa beti hor geratzen da. Edota beste hau, zapata honak soinean dituen emakumea, inoiz ez dago itxusi. Emakumeari korseak kendu zion diseinatzailea izan zen, inoren laguntzari gabe jantzi zitezen, puntuzko erropa lantzen hasi zena, gizonezkoen barneko arropatarako soilik erabiltzen zuten ordura arte. Unisex kontzeptua landu zuen lehena, chic terminuari bizi eman ziona, Gabriel Chanel, Coco Chanel. 1883an jaio zen, Frantziako Somer hirian, modaren pantera deitzen zioten berari. 12 urte zituela ama hil eta aitak umezurtegira eraman zuen 2 aizpekin batera. Ez zuen gehiago aitaren berririk izan. Kantari izan nahi zuen, baina arrakastarik bat ere zorretan, nola nahi ere Koko izena hartzeko balio izan zioten, soldaduen eta aberaskiloen aurrean Koko xakurra galdu zuela egindako kantu saioek. 23 urterako hasi zen Parisko Lafayette galerietan kapela soil-soilak erosi eta haiei bere kasako laxo eta zintak ipintzen. Bere biziko aldaketa ordea esango dugu Arthur Capel enpresari aberatsa ezagutu zuenean etorri zitzaiola. Boi ez izenez, elkarrekin maite mindu eta 1910ean biek kapela denda zabaldu zuten Parisen. Coco Chanelen kapelakala Parisko bazter guztietan ikusten ziren, handik 3 urtera lehen erropa denda zabaldu zuen. Bere sorkuntzarik handienetako bat soineko beltz txikia izan da. Puntuzko jertxeak ere bai, gona eta txaketadun trajeak. Bera usartu zen ordurarteko gona luze klasikoa moztera, laburtu eta erosoago bihurtuz. Azken finean hori nahi baitzuen, janzkera erosoagoa emakumezkoarentzat kosta ala kosta, erosoa, baina elegantziari galdu gabe. Biarritzen ere izan zen, Chanelen dendetako bat Lehen Mundu Gerraren garaian arrakasta itzelezkoa izan zuen gainera. Bigarren Mundu Gerran nazien laguntzaile izate egotzi zioten eta atxilotu zuten, baina 3 orduko galdeketa luzearen ondoren libre utzi zuten. Suitzara erbesteratu zen orduan eta 1954 arte hantxe bizi. Orduan berriz Parisa joan eta butik famatuak zabaldu zituen.